Atlon. Lehengo eta behin, zer da Atlon? Atlon da Arrasaten sortu zen enpresa bat. Bai? Zenbat urte, ja? Laster 30 urte ingo ditugu. 1980an sortutakoa, eta gaur egun... Osa, zu manu horretzinen egon, sorrerat. Ez. Ni bastante berando beldu nintzen. Eta, gutxinaka azten joan den enpresa bada, eta, pixkat, osasunean eta ariketa fizikoan, eta, aditxutako jentia gazor, da, zerbitzu ezberdina ditugu, ez bakarrik gaur etorri garena kontatzen, bizkat, Atlon osasuna taldia garenok, kirol medikuntza, Manu Bizkar klinika, eta gero badau, beste ataltxo bat edo handia dana, enpresei eta zuzendutako zerbitzu bat, bai? Bai, hori, aurrera salduko goren zen, bai? Baina, eta gero badauz beste Atlon formakuntza, Atlon kudeaketa, orduen, jente asko gara. Ditzen junda familia, ez? Hasieran, bila osan, esaten egon zinean, eta esan kirol medikuntza bakarrik, ez? Eskola kirola. Ez, eta, eskola kirola, arlo ezberdinak, baina, denborakin joan garen aia da, pizkat Atlon zailkatzen eta linea ezberdinak sortzen, ez? Denbora joan alaz, Osasun atarik eta fizikoakin zer ikusi xaukon praktikamente dana, ez? Bai, umietan formakuntza, unibertsitateetan, enpresetan, kirolarixetan, gero kaleko jendia bai, zahartzaruan bai, orduan beti horri lotuta burua da. Pizkat herramientak emon, ez? Jendiari, bizitza kalitatea hobetzen joateko, eta, pizkat gure helburu handizena, hori da, ez? Bai, eta ez dela zetan izan behar gu bezala, lehen esaten, ez? Ni bezalako basurde bat, 8 ordu mendian ibiltzen dena gora eta bera, zuegana gerturatzeko, baizik eta, gomendio bat ematea, mundu guztiari bertara jutea, eta honek askotan esaten duena, naiz eta kirol olako medikuntza froga pasa, horrek ez du esan nahi, biharko egunean zerbait ez izan. Hori gertatzen dira, askotan entzuten da, ez dakit lasterketan zegoen, da, ez dakit, txarto jarri zen, da... Eta bi astelena pasazuen olako asterketa bat, eta ondo egon zen. Ez du esan ez? Azkenien prebentzioa da, eta, saiatzen gara, baina beti dau, portzentai txiki bat, nolabait, ezin duzuna asterketa mediku baten detektau, ez? Horren, guk egiten duguna da, lehenengoko asterketa mediku hori, eta hor ikusten baditzugu arazoren bat, beste espezialisten bitxartez, bideratu, ez? Bideratu, baina, beti dau portzentai txiki bat, gertalikena, baina, hasiera baten gure kasua, momentuz, urte guzti hauetan ez da izan, alderantziz, ez? Detektau ditugunak. Hori egisa esan da, momentuan ez da izaten, notizia hon bada, baina luzera begira ikusten baduzu. Posible izan bada, hori. Eta ez beti jende nagusian, txikietan ere. Nik ezautu ditu, jendia lagunak, maila altuan kirola iten egon direnak, eta olako azterketa pasata ero, utzi behar izan dutenak. Beste maila batean kirola egin. Juagoan, aurkitu dietolako, igual zerbait azterketan, hasieran, beraiek gertatu zitzen, joan mediku azterketa batera, eta zerbait arraroa ikusi zioten, bideratu zuten, beste zentro batera, eta ez da izan, eta hor esan zioten, hor daukazu alazaiz zaukan, entikak, eta, kirola egiten jarraitzen du, baina ez lehenko mailan. Beste intentsitate bat. Eta aldiz bebai, egun bilatzen dien gauza bebai, operatu leike, eta bizitza normal bat jarraitu, eta kirola jarraitzen segi, ez? Orduen, hor aukera ezberdina dauz, baina, hori da honena, ez? Urtean zehar bilatzen ditugun, kasu horrei, irtenbide on bat emutia, eta prebentzioa, esan duguna. Zuek eskaintzen duzu esan duzu, ez? Lehenengo egiten duzu ez azterketa medikuak, baina entrenamenduak eta baita jartzen dituzue, elikadura eta Hasiera momentu honetan ez, baditugu pixka jendia inguruan eta zerbitzu hori ematen da bienak, baina gu hasiera baten gure zerbitzua dira azterketa medikuak esfortzu frogakin, gero lesioen tratamendua eta asesoritza pertsonala. Hor da gure lagunkepa, eta saiatzen da azterketa mediku baten ostian, ditxun helburuak edo bera pixka planifikazio hori egiten, era pertsonalizatu baten, eta joera hori da, ez? Nolabait jendiari laguntzia, eta berei pertsonalizatu
benetan ez usteko, jarraitzeko, bai, ez? Ez izatea, gaur egun entrenamentuak pila badauz. Baina, jongo da jentea, baita, naiz da, ez duela nahi agian kompetitu bakarrik nahi duela, osasuntxuan, ez? Da horrei bebai bideratzen diozu, ez? Helburuak ezberdinak, bakoitza beriak, eta hori da. Laguntzen dutana da hori, zentzu horretan, bakoitza beria, bat izango da behobia nahi dauela egin, beste batek nahi dauela, kirolian hasi, eta nola hasi, zer egin, da, helburua bakoitzak, ezberdinak, bai. Hor, zuko 30 urte ez da mazkizu, atolonen, baina urte batzu, bai, hor nabaritu da joera bat jendeak ohitura gehiago, zegoin kirolaitea modan dago, zaintzea modan dago, ez? Eta jendeak gero eta gehiago gerturatzen dela zue bezalako jende profesionala gana. Bai, baina, nik uste dut oraindik bidea luzea dela. Eta hon kirolan mailan eta ez da, oraindik jendea gutxi guten da, ez? Zuk hartzen duzu gaur egun, part hartzen da bien kirolari guztia, bai karrera guztietan, mendiko karrera guztietan, eta nik uste portxentaia gaur egun oso bajua dela. Hori da, zu fisioterapeuta zara, eta hori, nik fisioakin beti berdina zatu, azkenean kirolaria hona izatea nahi da, ondo entrenatu, baina gorputza ondo zaindu. Eta zuan zenbat jente jungo daia, mina daukanean. Claro, gozea beti zaten garen muten enfoke preventiboa. Ez da, ez zitxoin, mina uki arte, bezik, eta fan zure konfiantzako fisioterapeuta gana. Mina daukasunean jute mazai, ja berandu da, normalean. Hori da. Bai, konponduko zaitxue, baina ja berandu izaten da, ez? Hori da, eta bat ez behar esan den dozuna, kirola gero eta jende gixauk itzen dau, baina gero eta jende gixau da oso sedentario. Orduan dau apurra gero eta estremoa, ez? Batzuk itzen duzu zu moduen, 8 ordu mendizan korrika, baina gero estatuk ez dien mogiruten urte baten. 8 ordu sofan. Hori da. Orduan zehatu gare hor punto medio hori topetan, ez? Kirola osasuntxua izatia, baina baita kirola edo ariketa fizikoa nik uste da gehixau, ariketa fizikoa, baina hori, mobiru inbida eta aliketa gehixen, eta hobeto ondo zein dut, beti, bai nutrizioa, fisioan ganajun, rekonozimendu medikoakin. Bai, eta gehi bat hori, ez? Maila batetik aurrera, nahi dut esan, kirola astean, ez da izan bat egunetan iten mazu, oituratzat hartu beharko nuke be, fisiora, tarteka, jutean naiz da, minik ez izan. Hori da. Gero ez da kirola, beti aurkitzen duzu ez zerbait, jute naiz da, nik oitura daukat, hilean behin gutxienez juten ez fisiora, gutxienez, ez? Hilean 2 aldi 0. Eta, printzipio, ez ondo noa, jute naiz holan, hankak pixkat askatzera, gero, ekutzen ditemen txak, eta, blokeoa, gero hemen, eta, beti eta... Hori da, beti dauzeo zer. Beti dauzeo zer. Bai, kirolak azkenien horri dauko, ez? Azkenien hainbeste uskurduraren gatik, ez? Giharra bera, gorputza forta bitxe oso apur bat, eta hori, adapta bitxen da, entrena bitxen duzu, baina kalteak sortzeko atuzko. Bai, eta hor, hemen, kirolaitea ondo da, ona da, oso ona da, baina ondo itia. Zena dut zenba jende dagoen, hori batez ere asko ikusten da, ero gimnasiotan da niko korrik azten den jendia, ez? Azten da korrik egiten da, gaina kontrolik ez dauka, eta egiten du gauzak, ikusten du zerbait hor, interneten behiratzen dute, eta horre bemina handia egiten du, eta azten dira dozein modutan kirola egiten, eta hor, lesioak eta handiak gauten dira, ez? Norbera nik uste ezautu bidala hasieratik, zenbateko gaitasun daukan, ez? Kirolaren aurrian horregatiko beto neurtu, intentsitatea, dana, ez? Erritmua, dana egokitu bida da, bai, norberari, danak ez da balio, danok... Hemen Donostin bezipikoa behobia, ez? Apostua lagun batekin eta behobia, eta ez do preparo, hasi 2 aste korrikaitzen, eta... Edo zein zapatillakin, Hori da. Futbitora jolasten zenueko zapatilla horiekin, joten zakorrikatzen, opasiatzekoekin, eta gero, mina bela, eta baina esate izute, korrikaitea oso gorra da, eta mina izatea normala da. Claro, ez. Ondo itxe musu ez dozu minik auki bihar. Osak, buru apur batekin inda, ez da izan behar besta hiperprofesionala, baina poco 2 dedos de frente zeukin bidea. Eta, hau bezan inbarra, zenin lagun asko dauzkat, korrik aitera ju baino leheno, ibuprofeone bat hartzen da bien. Eta hori zetako, minik ez eukiteko. Nada, hori ideia txarra beti. Beti, osea, mina badauzo zer gaiti da, orduan hor, ez? Bai, ibuprofenoak ez dala holan hartzeko. Zuek ez da gizu, jendia ze ohitura, ze errez hartzen ditu olako gauzak. Bai, baina...